bestela, buruko minek entzeko osona omen da, esan duen, San Miguel Aralarko, San Migueleko santutegiko hango katekin 3 buelta ematea. Hauek die Teodosion kateoin aztarna edo, kateoin zati bat. Tu bakizu historioi? Ez. Ez dakizu? Ez. Mesedez? Ez. Izan ez dutza Naparra. Ez. Bueno, Naparra naiz, baina ez dakit historia. Histori batzuk, ero... Baino... Entzun da, baki dara kate batzuen ingun, baina egia esan ez dakit. Teodosio zaldun bat zen, ezkondu zen, eta ezkondu bezain laster gudu batetara edo joan beharra izan omentzun, eta bueltan, bere gaztelun sartu zenen, deabrua azaldu omentzitzaion, eta deabruk esan omentzion zure emazteak maitale badauke, eta, sututa jeloskor joan omentzen bere logelara, eta han ikusi omentzitun, 2 pertsonan irudiedo oe barrun. Berak etzekin bere gurasok zienik. Bere emaztek, gelditu zenen, hau da, esangoet, palazioa, tatzen zait. Gaztelun gelditu zenen, eukizun olako aditasun bat, bere amaginarrebari eta aitaginarrebari bereien logela handi hori uztekoa. Baina hau etzekin Teodosiok, iritsi zenen han ikustekin 2 bulto edo olako 2 pertsonen irudi ezpat hartu eta, xetu omentzitun atera eta bere emaztea topatu eta zer gertatu. Eta diabroak gezurra esan zion? Hala, ordun, berak, bere burui eman da, apez burungan joan zen, apez burue erromara, eta erromatik jarritako penitentzi bat izan zen, hori Aralarko menditan, kateak apurtu arte ibili behar hori. Osa, kate batzuk gainean, eta horiekin ibili aldea batea eta beste apurtu. Gerritik. Hori da, eta hola zebilela han, kobazulo baten Aralarren ere, erentzuge bat bai omentzen, eta honi ofrenda gisa ematen omentzitzaion, bertako inguruko pertsona bat. Hau pertsona hori antzebilela, Teodosiok ikusi, esan bere buru, etzula ezertarako balio bere bizitzak, eta bera eskaini zen pertsona horren ordez joateko. Eta, hola beintza San Miguel jetxi, erentzugea hil, nik uste nun San Miguelek moztu zizkiola katek, hemen Albertok esaten do Gabriel deuna, ez dakit. Baina hori dena gertatu zen, benetan holan izan zen? Ez dakit, idatzik eta zeo zerra da. A ber, error, iberbezuna esan, bai, holan izan zen. Norbera sinistu inbardo, esan, sentitu hori gertatu zela, eta bai, gaina nire birramonak kontatzen zuen, eta ezagutu zuen Teodosioren lehenguzu bat, eta lehenguzu txikie, eta arek esan zion nola holan izan zen. Honi gatzik ez dio botako, bakizuek ero gaz pixka gustatzen zaigula sukaldari, beti barazki botatzea, kontutan izan gero, benetan goxoa da urdaiazpikoa, beste pusketa bat. Urdaiazpikoa bota behar didala, eta urdaiazpikoa kosinatzen dugunean, gatzak eta altzat, orduan, hemen ez dio botako. Bida, nik hori ez dezaketola defendatu, benetan. Nik ez dauket inungo haidik, Teodosion ezaunen alkaten ondokon bezinoan auzokoan ez dauket olakoik. Baina santutegi hor daukeza. Gauzera, barkamena izan zuen jainkortik zuzeneko hau, aingerukin eskuratutakoa, berak santutegi hori eraikizula. Orduan hori baino, egiaztatzeko zuzer handi gori bai aldok ez duzuk?